Entzun duzue, Nafarroan, euskara berriz ere altxa da. Aizue, Twitter kontuei begira gainera, Nafarroa oinezek askorako mandu. Begira bestela, Baionako lizeokoek zer egin dioten gure Erramun Martikorena, Artzai, Txit, Goren, Agurgarri, Jator eta Euskal Herri osoak hainbeste maite duenari. Zer den badirudi euskara modan jartzeko aukerak ere badirela. Edo nola ere, aurtengo Nafarroa oinezek berriz ere hitzordua izan du Tafalla-aldean. Ez dutez azpiegitura handietako joerarik, baizik eta zorrak kitatzeko beharrik. Bide horretan, bildutako diru guztia Tafallako ikastolaren zorrak kitatzeko izango da, baina mezu nagusi bat igorri dute Tafallatik eta oro har Nafarroako ikastolen elkartetik, bermeak behar dituztela, Nafarroako gobernuak bere bete beharren artean duela euskaraz bizitzeko eskubide hori bermatzea belaunaldi txikienetatik. Jendetza elkartu da Tafallan aurtengo Nafarroa oinez ospatzeko. Erdian ere lelopean milaka lagun izan dira euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dutenak. Aipatzekoa da aurten Tafallako Garces de los Fallos ikastolak diru hau, bildu duen diru hau ez duela inbertsio handirik egiteko erabiliko baizik eta zorrak ordaintzeko erabiliko dituela. Aipatzekoa da horretaz gain leloa pasatu dietela urrengo urtean Nafarroa oinezean sakanan ospatzeko Etxarriko Andramari ikastolan hain zuzen ere. Mila esker euskara babesten ari zareten guztioi. Mila esker bihotz-bihotzez Tafallako ikastola eta bere proiektua laguntzeagatik. Urteak joan, urteak etorri, Nafarroa euskaldunaren aldarrikapena, belaunaldiz belaunaldi jauzi egiten ari da, atzera egiteko tentazioa izan dugu. Izan ginelako baikara. Zenolako horitzapenak 2000 urteko Nafarroa oinez zen hori, zertxo bet gehiago pleiatu mesedez, Andrea. Badakizue, kolpez kolpe antenatikat albistegian, sare sozialetako kutixak ekartzeko itura ere badugula, YouTubeen sartu, Nafarroa oinez, hor izango duzue, jaso ikastolaren aldeko Nafarroa oineza 2000 urtean. Hemendikat, holtza gainean, eta holtza gainean, hemendik urrunera, Sitxesen irati filmak. Aizue, zenbat sari jaso ditu Paul Urquijo Arabarraren lan marabilloso honek? Aitak egin beharra bete du.
zuen tarrema besteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du, Ibar jaun izaiteko. Eko gazte ezin dateke Ibar jaun izan. Neure burua aurkezten dut sumeki, Ibar jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sigesten elemele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa. Han dukezue izena, irudikatzen duzue, irati filma honetan, ez dakite soinekoa, gona, galtzak. Zuten atalari ekingo digu segidan. Izan ere, Basaurira goaz. Aizue, Hondarbiko alardea, Irungoa, ez aizu iruditzen emakumeok ezarritako arauak hausteko imintzio egiten dugun unean hortxe etortzen zegula olde fundamentalista. Hortxe osagai guztiak, jazarpenerako osagaiak. Megafoneatik entzuten den gizonezkoaren ahotsa aginduak emanaz eta arauak gogora ekarriz emakumeok gona jantzieta ez badaramagu ezin dugula sokatiran parte hartu eta bigarrenik hor ondoan entzuten den jendea. Hori guztia jazarpen hori babestuz eta jazarpen hori egikaritzen duen beste emakumea. ¡No puede! Vayan preparando los chicos de la escuela Gogoan dituzue pastatxo horiek kutsatxoietan baskituak eta neskitak? Edo nola ere, azalduko dizuegu hobexeago albiste formatuan izan ere informazio zerbitzua da hau eta Basaurin gertatutako iskanbila da. Izan ere, Basaurin oso sakratua da, tradizionala eta esentzia handikoa bertako sokatira eta sokatira horretan parte hartzeko emakumezkoek derrigorrez gona eraman behar dute soinean. Recordamos a todas las cuadrillas que es obligatorio tirar con el traje íntegro, tanto masculino como femenino. ¡No puede! Que vayan preparando los chicos de la escuela que haya. ¡Muy mal! Zuten atalari ekingo geniola esan dizugu Basaurin eta goazen segidan ezkabara izan ere oroimen historikoari buruz ez dizuegu hitz egingo oraingo honetan, bai ordea aurtengo bigarren suteaz. Oraingo honetan etxeetara gerturatu ez bada ere sutea kontrolpen hartzeko nahiko lan izan dute bart gaunetan Nafarroako suhiltzaile jatorrik. Urriko bigarren 15 hau temperatura epelekin hasi dugu eta Ezkabako mendia albiste izan da berriro izan ere, igande gauean sute txiki bat piztu da eta informazio iturri ofizialek aipatu dutenez, ez da baso sute bat izan baizik eta Antxoaintzarreko baselizak hartu zuen sua. Suhitzaileak lanean egon dira gauean zehar eta gaur goizeko euriak lagundu egin du guztia itzaltzeko.
Aizue, minbizia pairatzen duen edo eta minbiziarekin elkar bizitzeko beste aukerarik ez duen, gero eta jende gehiago dugu gertuan, norberari egokitu ez bazaio, bazenekiten minbizia dela etorkizuneko gaixotasun kroniko ohikoena, onkologikoak eskaintzen du horri buruzko zerbitzua, artapena, zaintza eta bar. Badirudi zerbitzu hori justu xamar geratzen ari dela, externalizazioak aipatzeke. Manifestazio ere egin dute minbiziarekin borrokan ari diren hiritarrek eta eskakizunak hauetxek. Gutu dugu erreferentzizko zentro monografiko bezala, non gure gaixotasunaren behar guztiei erantzun oso azkarra, koordinatasun onkologikoaren beharrei orientatuta zegoen eta behar horiei erantzun ematen zitzaien. Aizuen, arazoak 11, zoritxarrez eta sutez ari garela, berotzeko behar hori. Sua piztu beharko dugu askok, bakoitzak bere etxean, pobrezia energetikoa, pentsatu alduzue, datorren negu honetan oraindik temperatura epelak ditugu, baina negu gorriak harturatzean, berogailua piztu ala ez, honezkero, zalantzan ari ote zarete, ez esan gezurrik badakigu baietz. Urriaren 17 hau pobreziaren aurkako nazioarteko eguna dugu, eta une honetan bizi dugun energia krisiarekin uste baino lotura handiagoa du. Azken hilabeteotan prezioak izugarri igo dira, elikagaiak, erregaiak, argindarra lehentasunezkotza ditugun horien guztien kostuek goruntz egin dute. Egoera honi aurre egin ezin diotenak ez dira gutxi. Gipuzkoan Tolosaldea garatzen agentziak eskualdeko pobrezia energetikoaren diagnostikoa egin du, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik. Datuen arabera Tolosaldean 3.160 etxe bizitzak alegia eskualdeko etxen 16%ik pobrezia erlatiba jasaten dute, eta 987 etxe bizitzak 5%ek pobrezia larria. Hau da 4.000 etxe bizitza baino gehiagotan eskualdeko 5 etxe bizitzatik batean pobrezia energetikoa hauteman da, modu batera edo bestera. Tolosaldeako zifrak horiek badira pentsa nolakoak izango diren Euskal Herri osoko datuak. Energiaren egoera honi aurre egin ezin da, agintariek zenbait diru laguntza dituzte indarrean. Frantziar estatuaren kasuan, erregaien prezioa merketzeko laguntza litroko 30 zentimokoa azaro erdira arte luzatuko dute, eta hori ale Ipar Euskal Herrian ere eragina izango du. Egoera amesgaiztotza dute askorek, horren isla Total Energies enpresako langileak esaterako, soldata egoeraren aldeko greban daude murgilduta. Totalek 10 miliar euro urtero irabazten du, eta diru hori banatzen du akziodunei gehien bat, ikerketan pixka bat, baina gero langileentzat ez dute dituzte diruzariak igoarazi nahi behar den bezala. Inflazioa goia jotzen elikagaiak eta argindarra geroz eta garestiago soldatak horren tamainan igo behar direla aldarrikatu du Dufauk. Beraz soldatak langile guztiei igoarazteko mugimendua sortu behar dela. Ildo horretan astearte honetarako sektore guztietan elkartasunerako greba deitu dute, tartean Ipar Euskal Herrian. CGT sindikatuko Peio Dufauk argi du borroka hori aurrekari izango dela inflazio altuaren aurrean langile soldata igotzeko. Hori Parisen, Madrilen berriz, Euskal Herriko pentsiodunak manifestazioan joan dira, oinarrizko gutxieneko erretreta hori eskatuz, beste behin ere, hainbeste eskatu barrote da, dagokiena emateko, eta atzetik goazenok hori mantenduta izateko. Pensión de viudedad es miseria y nada más. Pensión de viudedad es miseria y nada más. Izan ere, estatuko hainbat herrialdetako ordezkariak izan dira, Madrilen elkartu direnak jokoan dagoena benetan serioa delako. Pensión de viudedad es miseria y nada más. Pensión de viudedad es miseria y nada más. Gobernarzen duenak gobernartzen du, pensionek bere burua defenartzen dute. Quien goberna, goberna, las pensiones defendense. Guberni qui guberni, las pensiones las defensen. Y si alguno no se ha enterado del grito que estamos haciendo desde las 4 esquinas del país, gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden. Pensionistas, a un real. Sí.
Asteburuan izan da hori Madrilen, gaur Bilbon Bizkaiko pentsiodunak beste behin ere Bilboko udalaren atarian batzartu dira, bertan zen Jon Fano bozeramailea. Zehatz mehatz, ikusita nola inflazio gora etengabean ari da, eguneratu behar dira pentsioak kapiren arabera. Azpimarratu behar da, hemen Euskal Herrian, hain txikia izan da, 70.000 sinadura bildu ditugula. Eta honi erantsiko dugu asteburuan, besteak beste balioan jarri dela, hobe esan da, lehen sektoreko emakume langileen ekarpena, euren lanaren balio jartzarekin batera gainera, egunerokoan pairatzen duten, esan dezagun mikromatxismoa edota aurrera begira bidea urratzeko, egin barreko gain ahalegina. Horri nolabait helduaz, badugu zer kontatu. Eta Arabar Errioxati dator hori izan ere, sakonean heldu nahi izan diogu, ustabilketari ez da aztekoa, benetako industria garrantzitsua dela Araban, Errioxan bereziki, matx bilketa, hortik etorreko den ekoizpenak merkatuan izango duen balioak, hainbat eta hainbat herri eta familia mantenduko dituelako. Eta bertan, ikusiko duzuen moduan, emakumeon ekarpena, partaidetza eta erabakimena benetan garrantzitsua eta aintzat hartzekoa da. Udako lehorteak eragina izan du lehen sektorean, batik bat maaztigintzan. Aurtengo usta espero zuten baino lehen jaso behar izan dute, eta horrek ondorioak izan ditu Arabako Errioxako upategietan. Hala ere, egoera oso desberdinak bizitzen ari dira maaztizainak haien baliabideen arabera. Kandido Beza upategi familiarra da, Villabuena Araba Eskuernagan kokatuta dago, eta familiako kideen artean aurrera eramaten dute. Upategi familiarra gara, lehen orain ja gero eta gutxiago, baina Arabako Errioxako eredua izan dena orain arte. Orduan mahatsa biltzeko bai behar dugu jendea. Eskuz egiten dugu, gurdira botatzen dugu, eta gero ja lagoetara, andanetara. Hartzidura eta gero, mahatsa oinekin zapaltzen dugu. Zintzo upategiak berriz aurten ikaragarrizko aldaketa bizi izan du. Villabuena Arabako upategia zen eta oso txikia baita ere. Alabaina inbertsio handia egin du eta Guardian upategi berria ireki dute baliabide eta teknologia berriekin. Oraintxe heltzen dira traktorea mahatsarekin eta deskargatu egiten dugu tolban. Gero doa despaliladora batera, non banandu egiten dugu fruitua, mahatxaren fruitua, alde batetik eta bestetik raspon. Hori doa depositoetara, tanketara, eta horazten da fermentazioa egiten. Aldaketa izan da izugarria, izugarria eta hobera. Hemen nola ditugu makinaria berria, prensa berriak, ardo mota ezberdinak egiteko, ere bai, orain arte ezin izan ditugunak egin. Aipatu dugunez, lehorteak eragina izan du aurtengo mahatz bilketan, baina ondorioak oso desberdinak izan dira upategietan. Madurazio prozesua ez da berdina izan, mahatsak behar du bere ibilbidea egin, bere denbora behar du. Bai kolorea, bai aziotasunean eta nabaritzen da. Azkenean ez da izan zera prozesu normala. Txikiagoak izan dira eta pisu gutxiagokoak, orduan murriztu egin da pixka bat uzta. Sorpresa bat eraman dugu, ze oso kezkatuta eta beldurtuta geuden. Aber aurtengo maaztiak nola konportatuko ziren, zehen motatako kalitatea izango genuen, eta egia esan sorpresa bat eman digu maaztiak, ze gogorra den landare hori, eta nola ekarri duen fruitua oso pozik gaude. Horrekin batera beste bereizketa bat aintzat hartu behar dugu, zigilua.
Bi upategiak Arabako Errioxakoak dira. Ahatik, zoilik Kandido Beza Arabako Mahastiak Zigilu berriaren alde dago. Mahastizainek azpimarratu nahi izan dute izen berri hori beharrezkoa dela euren nortasuna zaintzeko. Mendia eta Ebro artean kokatzen da. Horrek eragiten du eguraldi berezia, lur bereziak. Eta gero mahastien kokapenak, aldapatsuak, mahastiak txikiak dira. Dena eskuz egin behar izaten da. Azkenean, ari gara esaten gure nortasuna dela, gure mendeetako eredu bat mantendu nahi dugula. Eta aurrera jarraitzeko hilala bizikoa dela uste dugu guk bentsat, desberdintzea, diferentziatzea. Momentuz, aurtengo usta Errioxako zigiluarekin komertzializatuko da, Eusko Jaurlaritzako behin-behineko baimena atzeratu delako. Hala baina, hurrengo urteko usta zigilu berriarekin kaleratzeko asmoa dute. Araba zeinen ezaguna zaigun, ezta? Badakizu Hamaika telebista Araban edatu dela urte honekin batera. Eta kazkago gortu egin gara gainera, bailaraz bailara, berreskuratu nahian, eguneroko aktualitate behar luken guzti hori. Hauxe beraz, Nafarroako, Arabako esango dut Arabako Errioxako bilduma, eta aizue, kulturatalari tartetxo bat egingo diogu. Bat jaialdia. Izen horrekin nola ez genitzen bakarriko. Bat jaialdia Bilbotik. Bilboko antzerki eta arte garekideen jaialdia abian da estreinaldiz betetako programazioarekin gainera. Beti daude programan bertoko artisten lanak, nazio mailakoak eta nazioarteko lanak, estreinaldiak oroar, bertokoak erabateko estreinaldiak, eta nazio mailakoak inoiz ikusi ez direnak Euskal Herrian, eta mailan estreinaldiak ere. Beraz, oso proposamen bereziak, estena garaikide berritzaileekin lotura dutenak. Nazioarte eta Euskal Herri mailan ospe handia duen bat jaialdiak Bizkaiko hiriburua antzerkiz eta arte garaikidez blaituko du urriaren 13 eta 23 bitartean. Antzerki eta dantza garaikidea ez ziren ezagutzen Euskal Herrian eta horregaitik sortu zen jaialdi hau, eta gaur egun bat jaialdia oso ezaguna da bai nazio mailan eta bai nazioarte mailan. Proposamen garaikide garrantzitsuenak aurkezten direlako. Bat jaialdia abagunea da, ikusgarritasuna ematen baitio arte eta antzerki garaikide abanguardistei. Bazek lortu nahi duena eta lortu duena azken urteotan ezaguna izatea eta publikoak ikusi alizatea gaur egun artistek egiten ari diren lan berri eta garaikide horiek eta arlo guztietan. Metodo esperimental ezberdinak uztartzen dituzte. Zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan ikuskizunaren aurre estrenaldiak berotasun osoz hasiera eman dio jaialdiari. Lantzen dugu sitcomaren poetika, berez umorea. Gorputza ere bizi dago bertan, eta oso irudi poetikoak agertzen dira. Eta gai zentrala familia da. Orduan ardatz horietan mugitzen da obra, eta nahiko dinamikoa da alde horretatik. Ez da istorio bat, jarraitu behar dena, edo baizik eta hainbat estena edo hainbat irudi proposatzen ditu, gai horren inguruan, eta hortan mugitzen dira aktoreak. Egin nazazu premium movida guztietan. Arpide nazazu Amazon Primen, Netflixen, HBO-n, EH Bildun. Harrera gozoa eman diotena bat jaialdiari izan ere Metro 4K Sormain laborategiak egoiztutako antzeslanak La Función aretoa lehertzea utzi du. Kuadroka da sormen kolektibo bat, hainbat arte disiplinatako jendeak sortua, 2008an, eta orduz geroztik egin ditugu lan eszenikoak, baina baita ere arte plastikoei loturiko proiektuak, eta egun daukagu ere Oiartzunen Eguntza izeneko espazio bat,
eta gaur egun horre bitzen gara, ikastaroak, erakusketak eta arte eszenikoetako lanak egiten. Familia baten arteko harremana du ardatz, zertan dabil, baina ez dakit zertan lanak. Eta hori oinarri hartuta galdera, kontraesan eta umore une ugarik ustekabeko bidaia eszenikoa osatzen dute. Hainbat gai genituen eskuartean, eta momentu batean esan genuen uste dut familia dela erdian dakagun gaia, eta ez genuen guk erabaki, agertu zen, eta esan genuen aurrera honekin, ez? Nik uste azkenean guztia desente nahasten joan dela, are gehiago, 3 aktoreak ere oso presente egon dira hartu diren erabakietan, ez? Testu asko beraiek idatzi dituzte, eta erabaki asko elkarrekin hartu ditugu, eta deskubrimenduak taldean egin ditugu, ez? Orduan, azkenean, bai gu egon garela kanpotik, pixkan nahastu dira paperak azkenean, eta idazketa bera, esango nuke, boston artean egin dugu. Lehenengo ikuskizuna izan dana igarota, beste 11 ikuskizunez gozatzeko aukera ere egongo da. Gero, esateko Bilboko udala tradizionala dela. Ez aizue ausarta iruditu, bat jaialdia, horixe gaur ekarri nahi izan dizuguna, gure kultura talean. Aizue, joan aurretik, badakizu zuzenean izaten dela, ezta? Zuzenean, eta bai, irakurri izatekotan horria da irakurri beharrekoa, eta batzutan bertsolari lan ere tokatzen zegula, beraz, teleberria baina hobea dela dioten horiei, eskerrik asko, bezuak iristen zaizkigulako, eta eskerrik asko, hor bestaldean egoteagatik. Bukatzeko, kirol kontuekin, gaur gaueko 10:00 izango duzuelako zesta punta partida itzela, eta aurreratuko dizuegu gainera bizkaitarrak garaile direla, bai Biarritzen, baita Donibane Loitzunen ere. Gabon, aio.